Egokia iruditzen zaigu nolabait hasiera honetan historikoki kokatzean doain 200 urten hauetan nondik sortu eta zer izan da 200 urte hauetan. Historia importantea da, ulertzeko ere egun zer garen eta nola goaz. Beraz, horrekin batera, hiru ekitaldi edo aurkeztera gatoz orain urtarrilaren 2 aurretik. Bat da erakusketa, egingo den erakusketa, da liburua hemen ikusten duzuten liburuzkoaren historia hori pixka bat kontatzen duena, eta baita ere hitzaldiak, historialarien hitzaldiak. Aurreneko ekimena erakusketa izangoa. Erakusketa formatua erabaki genuen egiteaz, posibilitatea ematen digu oso era desberdinea materiala erakustea ematea, eta artxiboko materiala, irudiak, planoak, eta dokumentu zaharrak kaleratzea pixka. Eta, gutxi gora bera antolatu dugu pixkat era tradizional batea, klasikoa esan dezagun, 4 arotan. 4 ata desberdin egongo dira, aurre historia, gero aro erdiaroa, aro modernoa edo berria, eta aro garaikidea. Eta bertan jaso ditugu material desberdin batzuk, irudiak, dokumentu zaharrak, maketak ere bai, eraikin batzuetako maketak, eta denetatik pixkat uste dugu. Eskertu nahi dugu batez ere, hainbat erakundeai basadigutelako material importante bat, eta batez ere Andoaingo pertsona batzuei doainik basadigutelako maketak eta materiala. Hain zuzen ere, Adela Ruiz de Larrinaga eta Xabier Arrutiri gure eskerruna azaldu nahi dugu. Eta gero baita ere, Itxaso Mendiluze komisaria bezala aritu den lanetako eskerrak ematen diogu bai, oso laguntza teknikoa eman digutelako. Inaugurazio ekitaldian bertan, urtarrilan 2 arratzaldeko 6:30, Basteroko erakusketa gelan Andoain 1615 hiribildu berri baten historia. Susana Txelo Garziaren historiagilearen Andondarraren liburuzkaren aurkezpena egingo dugu ere. Sanexioaren unearen deskribapena izango du helburu, eta egoera horretara zer eramango duen aditzera emango digu bere liburuan. Liburuzka 2 hizkuntzetan argitaratzen da, gaztelaniazko izenburua Andoain 1615 historia de una nueva villa delarik. Eta urtarrilak 2tik aurrea salgai izango dugu bai erakusketa gelan, bai ohiko liburu dendetan. Egokia iruditu zitzaigun gure historiagileek kontatzea. Eta horregatikan historia hori ezagutarazteko 2 hitzaldiak antolatu ditugu. Batetik, urtarrilaren 14an arratsaldeko 7:00 Basteroko ekitaldi aretoan, Maria Rosa Ayerbe Iribar Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta doktorea dana hitz egingo du Andoain de Tierra Villaz con su representación directa del mapa político guipuzcoano. Eta mintzaldia gaztelaniaz izango da, eta bertan Andoain bestearekin batera hiribildu izatea lortzeak Gipuzkoa mailan ekarri zuen aldaketa politikoaz hitz egingo digu. Susanak momentua esplikatzen zigun bezala, Rosak adieraziko digu zer eragina izango du horrek provintzia osoan. Handik astebetea, urtarrilako 21an ordu berean eta leku berean, beste hitzaldi bat izango du beste historiagile andoindar batien eskutik. Jose Antonio Rodríguez Ranz, doktorea, gaur egungo Deustuko dekanoa duguna,
beste hitzaldi bat emango du hau euskeraz, Andoen Garaikidea 10 hitz 10 zenbaki. Kasu honetan, 1615 urtean herri hiribildua lortu zuenak izan duen bilakaera gaur arte hortaz hitz egingo dugu. Ez dakigu zer esango du, baina 10 hitz 10 zenbaki era berri batean hitz egingo digu. Hau da eta konbidatuta zaudete hitzaldi hauetara eta erakusketa ikustea.